Itzema zaitzu hasiko gara saioarekin. Lehenik eta behin eskarrik asko guztioi ba, etortzeratik, gure deialdiari kaso egiteratik. Eta, bueno, jarraian Isaac Palenciari pasatuko diot. Gazteriako zuzendari nagusiaren Isaac Palenciari. Ba, ongi etorri instituzionala edo egiteko. Mi esker. Egunon, benik eta behin gaurko hitz egiten saioa orkestu horretik eskerrak eman nahi dizkizuet gaur hemen gurekin izateagatik. Egin talde honetan zehar topagune bat sortu genuen aur nerabe eta gazten eskubidei lotutako gaiei buruz eztabaidatu eta sentsibilizatzeko. Topagunea gaztematika sarearen barruan jarri genuen martxan, Gipuzkoako Foru Aldundiko gazterien zuzendaritzak bultzatuta eta hitz egiten deitu genien. Gure helburua da eztabaida gune berean aur eta gazteen sustapeneko arduradun teknikoak eta politikoak hiltzea eta aur nerabe eta gazteen sustapenaren ikuspegitik haien beharrekin lotutako gaiei buruz eta elkarrekin hausnartzea. Gaurko topaketan Gipuzkoako aur eta nerabe ongizate subjektiboari buruz zer esan diguten jakingo dugu. Horretarako garatu dugun ikerketaren emaitza ezagutuko ditugu. Zer moduz, nola ebaluatzen duten Gipuzkoako aur eta nerabeen beren ongizatean. 2022-2023 ikasturtearen hasieran egiten hasi ginen ikerketa honetan Gipuzkoako aur eta nerabeei hitza eman nahi izan diegu haien ongizate maila subjektiboa ezagutzeko. Aurren eskubideen konbentzioaren bat etorriz. Gure helburua haien ikuspegia, kezkak eta proposamenak hurbiletik ezagutzea izan da politika publikoak diseinatu eta jarduerak planifikatu ahal izateko. Datuak bildu eta aztertu ondoren, txosten bat egin dugu, lortutako emaitzen, eta atera daitezkeen ondorioen berri emateko. Hori da gaurko topaketan aurkeztu eta landu nahi dugun materiala. Gure asmoa da ikerketa honek jarraipena izatea eta horrela denbora tarte batean parametro batzuen ebaluazioa monitorizatu ahal izatea. Era berean gure aurre ikuspena eta ikerketa kuantitatibo hori zenbait tailerrekin osatzea. Tailer horietan lurraldeko aur eta nerabeekin lortutako emaitzak aurrez aurre kontrastatu ahal izango ditugu haien ekarpena jaso ahal izateko. Gure politikak zuzentzen zaizkien aurrei, beharrei eta nahiei buruz galdetzea, hitza ematea eta parte hartzeko bidea irekitzea da. Eskerrak eman nahi dizkiet, ikerketan parte hartu duten aurretan erabei, prozesua erraztu diguten irakasleei eta ikerketa eta txostena egin duten taldeei. Mi esker. Eskerrik asko Isaac. Bueno, ba, horrekin hasiko gara pixka bat gaurko xedearekin. Hortarako, dakizuenez, izango dugu lehen zati bat, nun ereko teknikariak, ereko ikerlariak, Aimar Rubio, Jona eta Iker Fernandez Amezaga azalduko diguten ba, ikerketa horren nondik norakoak. Gero atxeren alditxo bat egingo dugu, kafea hartuko dugu elkarrekin egoteko, eta gero ba, geretan banatuko gara, ba, koloren arabera, sartu zeatenean eman dizuten koloren arabera, geretan banatuko gara, eta pixka, ba, aman komunean jarriko dugu, zion artean, ba, ba, saioan entzun duguna. Hortaz, besterik gabe, ba, itza emango digu Iker eta Aimarri, eta Maia, zuentzat. Berriro ere mila esker egunon eta mila esker guztioi hemen egoteagatik. Ondo entzuten da? Gaur nire hau txagaiera osena da bat, taz? Bale, gerturatuko nahiz pizka bat, antai gara. Ba, bueno, esan bezala hau zaberrek ja azaldu du ez gaitz zerrenda, baina bai gogoratu nahi ditut saioaren helburuak, bale? Zeintzuk izango diren hiru helburu nagusi, bale? Lehenengo eta behin ezagutzea, ez? Azterketaren, egin dugun ikerketaren emaitzak zeintzuk diren,
bigarren helburua temetxi buruzko hausnarketa partekatu bat egitea zuen guztiokin, eta gure hirugarren helburua zen izango da baita ere hausnarketa horretan pilpil horretan ez da ba ongizate subjektiboa hau etxeko proposamenak identifikatzen saiatu, bale? Gero lantaldetan azalduko dugu hobeto zein izango den dinamika, bale? Bale, aurkezpenari begira, bale? Lehenengo partari begira, nola dago banatuta edo nola zatitu dugu aurkezpena, ez? Bost ataletan. Lehenengo eta behin, ikusiko ditugu ikerketa honen nora-norakoak, ez? Zarrera horretan, hau da, azterketa hau zergaitik eta zertarako egin den, zer metodologia erabili den, eta baita ere nortzuk parte hartu duten. Horren hartzen du, agian badakizue, kriston partaidetza esan dugu, eta pospozik gaude gainera, ez da, horrekin. Emaitza orokorrak baita ere ezagutuko ditugu. Emaitza orokorrekin esan nahi dudana da, ikerketaren barnean, batez ere, bi galdera egin diegu hauretan erabili. Bi galdera, bale? Lehenengoa izan da, bera orokorrean, beraien bizitzarekin, zer postasun maila daukaten, zer gogo betetzen maila daukaten. Eta bigarrena izan da nola hautematen duten beraien ongizatea, bale? Bata bizitza, bestea ongizatea. Eta gero, dimentsioka, inkesta horren bidez, dimentsioka, sakondu ditugu hainbat esparru edo hainbat alderdi. 8 dira, zehatz mehatz, familia bizitza, ongizate materiala, osasuna, autonomia, eskola bizitza, lagunak, aizia, eta azkenik auzoa eta auzoa edo herria. Zergaitik dimentsio hauek, zergaitik 8 hauek, lotura daukatelako haur eta nerabeen, zuzenean lotura daukatelako haur eta nerabeen bizitza kalitatean eta baita ere beraien ongizatean, bale? Metodologia eredu honi jarraituz. Eta ez hori bakarrik, modu osagarri moduan baitere inkesta honen bidez, beste gai batzuetan baitere sakondu dugu. Zintzuk izan dira gai horiek, ba beno, berdinen arteko indarkeria, bulina, bale? Baitere sexu eskuntza, hau da galdetu diegu, nerabeik, kasunetan bakarrik, ez aurrei sexuarekin lotuta, non bilatzen duten informazioa, lagunengan, interneten, ikusiko dugu, baitere berdintasun gaia, baitere euskararen erabilera, eta azkenik eskubideen ezagutza, bai? Eta gero, ametxeko ikusiko ditugu ekintzarako orientabideak zeintzuk diren, ez? Batzosten osoa irakurrita, osoanketa hori eginda, hemendik ateratzen diren ondorio nagusi batzuk, bale? Eta gero zoekin, lantegi horretan, beno, sakonduko dugu bizkate horregaz. Bale, orduan, atzeko gara helburuekin, bale? Beno, esan bezala ez, ikerketa honen helburuak, helburu orokorra da, Gipuzkoako haur eta nerabeen ongizate subjektiboaren maila ezagutzea, ez? Noraino pozik daude, bale? Eta baita ere, helburu hau lotzen da, helburu orokorra hau, lau azte helburuekin edo. Zertarako egin da hau? Ba, politika publikoak diseinatu eta ekintzak planifikatzeko orduan, haien ikuspegia, kezkak eta proposamenak ezagutu ahal izateko. Baita ere, zerbitzu eta baliabide lagunkoiagoak eta haien behar eta lehentasunetara egokituagoak sustatzea. Ezta? Baita ere, haien ongizatea hobetzeko ezagutzeko tresna bat diseinatzea eta testatzea egin dugu moduan, eta azkenik haien ongizaterekin erlazionatutako zenbait parametroen bilakaera aztertzea, ez? Denboran zehar, badaukagu nagin bat, badaukagu emaitza hauek, monitorizatuko dugu, ez? Norein nodoan, eta nolakoa den bere bilakaera. Eta zelan egin dugu, zen metodologia erabili dugu guztiago egiteko? Azkenean zer guz aurretan nahi benautza azterlanean, banakako galdetegi bat aplikatu dugu. Autoadministratu, hau da, hauretan erabek beraien kabuz bete dutena, eta online bidez bete dena.
galdetegi diseinatzeko ere, nazioarteko eredu bat erabili dugu. Nazioarteko Children's Words eredua. Baina da ere, referentzia asko galdetegian oinarrituta, hainbat doikuntza edo bat eraldaketa edo galdera berriak ere sartu izan ditugu. Galdetegia ere, adinez desberdinetako hauretan erabentzatu zenduta zegoenez, hiru aldaera ezberdin sortu ditugu, batez ere erantzuna errazteko. Bai, hiru aldaera dira, 8 eta 9 urteko aurrekin edo lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako aurrekin aurrei zuzendu da. Bigarren bat, 10 eta 11 urteko aurrekin edo lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailakoekin aplikatzeko galdetegia eta 3. bat, ja nerabeekin, 12 eta 14 urte bitarteko nerabeekin edo bigarren hezkuntzako lehenengo, bigarren edo 3. mailako aurreki nerabeei zuzendua. Bai, galdetegi eredu bakoitzeko ere, azpi dimentsio batzuk landu izan ditugu, hemen ikusi aldituzuenak, eta berdinak direna, nahiz eta galderak latu edo galdera gehiago edo gutxiago izan, berdinak direa galdete guztietan, bai. Vale. Eta nor parte hartu gu? Bueno, pues azkenean, azken finean esan barra daukagu inkestaren edapena Gipuzkoako lehen eta bigarren hezkuntzako ikastetxeekin batera egin dela. 2022ko azaroaren 4tik abenduaren 14ra egin zen galdetegia. Azkenean parte hartzeko gonbidapena lurraldeko ikastetxe guztietan zabaldu egin zen, ahalik eta aurretan erabe gehiago erantzun ahal izateko. Eta zehazmeat, 76 ikastetxek parte hartu zuten inkesta galdetegiaren bukaeran. Vale. Gipuzkoako udalerri guztietako, azken finean, 8 eta 14 urte bitarteko, 10.178 aurretan erabe parte hartu zuten. Gutxi gora bera esan genezake biztanleria adintarte horretako biztanleria osoaren 20% parte hartu zutela. Hau da, bostetik batek parte hartu duela. Parte hartze maila hori esker estatistikoki adin horretako biztanleria osoarentzat esanguratuak diren emaitzak lortu ditugu. 1985eko konfiantza mailarekin 0,9 erroren margina lortu izan dugu. Gainera, sexualen eta adinaren arabera aurkeztuko ditugun datu guztiak ere adierazgarriak direla esan dezakegu. Oso, ondo. Ba, hori jakin da orain, guazen jakitera, ez? Zer dioten Gipuzkoako hauretan erabeak, emaitza orokorrak. Esan dudan moduan, ez? Lehenengo bizitza eta gero ongizatea. Biotan, emaitzak aurreratzen ditut onak izan dira, bale? Bueno, horregi den bezala, bauruar, oso pozit daude beraien bizitzarekin, behitzu bat ezbestekoa, 0-tik 10-era, 9,1 kokatzen da, bale? Eta gainera, 178,7 diote oso pozik daudela beraien bizitzarekin orokorrean. Edo nola, ez dugu astu behar, 5,1 adierazi dutela, beraien bizitzarekin ez daudela hain pozik. Eta honekin lotuta, ez, azterketan, ikerketan, ez, ageri da, ikusi dugu guraso bakarreko familietan bizi diren hauretan erabeak direla, adibidez, beraien bizitzarekiko ongizate maila basuago bat adierazten duten sujetoak edo pertsonak, bale? Gero, sexuaren arabera, bale? Neskak, eta ikusiko dugu iaia dimentsio guztiak, neskak ongizate gutxiago adierazten dute mutilak baino beraien bizitzarekiko, bale? Hemen bai ikusten da nola neskak, 175,4 adierazten dute eta mutilak 180,5. Eta gainera, nesken eta mutilen arteko aldeak batez ere 12 urtetik aurrera agertzen dira. Eta adinari begira sakonduz, ez? Oroak eta hau baita ere, bueno, ikusiko dugu, dimentsioka hau ondore bat da, jaurreratzen dut. Amabi eta malau arteko nerabeak bere bizitzarekin ez daude hain pozik aurrak bezala, ez? Hor grafikoan agerian ikusten da nola hor laranja kolorezko ez marratxo hori nola joaten da
txikitzen, ez? Eta hemen ondorio zuzen bat dago, ez? Nerabeek DBH bat hasten dutenean, beraien bizitzarekiko ongizatea, hor nola paltzen den edo gutxitzen den erabatean, ez da? Bestalde, nola utematen duten beraien ongizatea, galdetu diogu. Venga, kokatu zure bizitza zerotik amarrera, eta baitere galdetu diogu beraien ongizatea norakoa den. Kasu honetan, ongizateari begira, baita ere, beno, altua da, batez bestekoa bestea zen 9,1, hau da, 9,1, bale? Hau da, euneko 70 puntuazio oso altuak eman ditu. Hala ere, ongizateari begira, euneko 8,4, ba, beno, oso maila basuan edo ertainean kokatzen dira. Berriro ere, guraso bakarreko familietan bizi diren aurretan erabeak dira, ongizate maila basuagoak adierazten dituztenak, bale? Eta ama urtetik besterik ez dutena kontuan hartuta, hau garrantzitsua da, baita ere, konparatu dugu, ez? Beste herrialde batzuetan, egin da baita ere, inkesta berbera hau, bale? Adierazle bat daukago, eta jakin badakigu, beste herrialde batzuetan, 12 urtekoek, zein izan den bere batez bestekoa, bale? Zein da Gipuzkoa eta beste herrialde batzuen aldea? Ba, oso antzekoa da. 12 urtekoak hartzen baditugu, 8,8 puntuazioa lortzen dute, eta baitzu Katalunian, egin zenean, inkesta berbera hau, 8,8 ere eman zuen, Espainian, UNICEFek, baitere egin zuenean, 8,7 kodatu eman zuen, eta adibidez Alemanian egin zen baita ere, estatu mailan, Espainian bezala, eta oraldiz 8,2 izan zen puntuazioa, bale? Bale, ongizateari begira, neskak berriro ere, balio, basuagoak adierazten dituzte. Batez ere, 12 aurtetik aurrera, eta baita ere, urrengo diapositiban ikusten dugu moduan, nerabeek berriro ere ongizateari begira, maila basuagoak baita ere adierazten dituzte, ez? Nahiko adierazgarria da, behitzu 8,9 urtekoek, ez, 1,93, 94 bat, esaten digute, asebete oso pozik daudela, beraien ongizatarekin aldiz, 12-14 urtekoek, iaia batetik bi, ez da, Iker? Eta hori, emaitzak esparruka, ez, dimentsio horiei begira. Hemen, zelkatu ditugu bi multzo. Komarkatu hartuko dut nire erratinatxoa. Egin ditugu bi zailkapen. Alde batetik hobeto dauden dimentsioak, beraien txak, hobeto dauden esparruetan, esparruak zintxuk diren, eta bestetik zen esparruetan ez dauden hainondo. Hobeto dauden esparruak dira, familia bizitzarekin, hau guztiak behitzu bat ez bestekoak, 9,4, 9,2, oso altuak dira. Familia bizitzarekin, eta familia bizitzaren baitan, zerekin daude oso pozik, bizi diren zenidekin, bale? Ongizate materialarekin baita ere, asebeteta daude, oso pozik daude, eta horren baitan, zerekin oso pozik daude dituzten gauzekin, eta baita ere oso pozik daude bizi diren etxearekin, bai? Eta baita ere, pozik daude beraien udalerriarekin, eta pozik daude baita ere beraien lagunekin, bale? Baina, zerekin ez daude agian hain pozik, eh? Hemen ja batez bestekoak 8,3koak dira, 8,6, hau adierazten digu ez, badagoela alde bat, portzentai bat, hauretan erabekin, ez dutela ikusten, hamet gauza hain ondo, ez da? Aiziari begira, ez daude hain pozik, eta batez ere aiziaren esparroan ez daude hain pozik, beraiek daukaten denbora libre kantitatearekin, bale? Bestalde, eskola bizitzarekin ez daude hain pozik baita ere, batez ere eskolan ikasten dutenarekin, eta beraien ikasle bizitzarekin, bale? Autonomiarekin ere, ez daude hain pozik,
Eta hemen, bi aldada, yes? Batez ere, kritikoagoa badirudi helduek nola entzuten diete, eta baita ere, zer seguru sentitzen diren. Orain sakonduko dugu dimentsioka gauza hauetan, bale? Eta gero, azkenik, osasunarekin ere ez daudain pozik, bereziki beraien gorputzarekin, bale? Nesken kasu batez ere orain ikusiko dugu, bale? Bale, batziko gera orain. Bale, bai, orain, esparrokoa ziko gara, zaituko gara liketa informazioa adierazgarriena ematen, azken finean txostena, ma okazuen informazio hau sakonduta. Orduan, zaituko gara guretzate adierazgarriena esan dena komentatzen, bai? Orduan, familia bizitzan sartzen, azkenean, erantzuna izan dugun galdera da, zein da familia bizitzarekin duten gogobetetzen maila, bale? Eta zein esparrotan gogobetetzen maila hori handiagoa den edo txikiagoa den. Horregatik esan dakoak orduan hartuz, orokorrean, beraikin bizi diren pertsonekiko gogobetetzen maila oso handia da. Euneko larogei inguru oso pozik daude. Eta beste aldean oso pozik edo neuri batean pozik agertzen direnak, oza, ezain pozik agertzen direnak, euneko iru. Gora bera, horrena ben, euneko irua, uti gora bera da. Nabarroen du barra dago, ez dago lea, kasunetan, familia esparruan, alde nabarmen, nesken eta mutian artean, baina bai, adinaren arabera. Kasunetan, amabi eta amalo urte bitartekoen artean, gobetetzen maila hori, nabarmen jaizten da. Gainera, tostena nabarmetzen den hildo berdinean, gurasoko bakarreko familietan, biziren kasunetan auretan erabeak, ere gobetetzen maila basuagoak ere guztien dituzte. Familia bizitzarekin zerikusi daukaten bat galdera da bat esparru ere aztertu egin ditugu. Hala nola, seguro sentitzen naiz etzean, aso bat badut familiako norbaitek lagunduko dit, nire familia oso ondo pasatzen dugu denok elkarrekin, beste esparru batzuk azkenean familia bizitza honekin zerikusi daukatenak. Kaso honetan, esan barrako agon, duen baratutako alderdiak direla, etzean lote matako segurtasuna, hau da, seguru sentitzen direla, zenien gali jasote duten laguntza, eta familiarekin igarotzen duten denbora. Berriz, beste aldean, hemen azkerengo bi hauek ikusi aldirutu zuen moduan, izango litzateke batez ere gurasoek entzun egiten diate, eta gurasoek, eta nik elkarrekin hartzen ditugu nire bizitzari buruzko erabakia. Azken finean behagut dira parte hartzarekin zeikusen dira dukaten gai batzuk, bale? Orduan haugut dira gutzien barabatu izan ditenak. Bale, ongi izate materialan sartuz, kasuanetan bi gauza galtugu batez ere. Lehenik eta behin, zein da dituzten gauzaekiko gogobetetzen maila, eta bizitzen zearekiko daukaten gogobetetzen maila. Bietan esan genezake gogobetetzen maila altua edo oso altua izan dela. Gutxi gora bera, euneko larogeita zei oso pozik dago duenarekin, eta euneko larogeita bosta beretzearekin. Kontrako aldean berriz, euneko bi eta euneko iru bitartean daude gogobetetzen maila nahiko basua edo ertaina erakusten duten aurretan erabeak. Dimentsio horretan emaitza nahiko onak izan darren nabarmentzekoa da euneko hogei gutxe gora aurrenetan eran enorko hogei bat, familiak duen diruaz arduatzen dela behintzat zarritan edo ia beti. Bai, egia da eguneko hauek zifretara eramaten baditugu gutxe gora bera esan genezake Gipuzkoako aurretan eraben artean 10.000 inguru direla bere familiaz duen diruaz arduatzen direnak. Bai, azkenan guzti hauek, eguneko guzti hauek biztanleriara eraman genezake. Bai, orduan gutxi gara bere esango nireateke 10.000 aurretan dara benguru. Bale, kasu honetan, ongizate materialaz egiten dugunean, neskak eta mutilek antzera balatzen dituzte. Baina berri horren, nerabeak dira batez bestekoaren azpitik geratzen direnak. Bai, bere ongizate materialak kasu honetan gutxiago balatzen dutenak. Eta berri horre, guraso bakarreko familietan, nabarmen identifikatzen da ezberdintasun hau. Behar gizate materiala basuago baloratzen dutela. Bale, baita ere kadetu egin dugu gizate materialekin lotutako elementu batu. Kasu honetan ikusi aldituzue, bere genetzean eskura garri dituzten hainbat gauzen inguruan galditu dugula.
hemendik gauza asko galdetu, baina batzuk nabarmentzea harren. Esan genezake, 10 urtetik gorako aurretan eraben, 70% inguru, daukatela bere gela propioa. Eta 27% ez dutela bere gela propioa. Gainera, nolako presentzia duen informazio eta komunikazio teknologiak aztertzeko, esan genezake, IAT guztietan dagoela interneta, eta horietako gehienetan ere ordenagailua edo tableta daukatela. 84% inguru. Gainera aurretan ere ben 160 inguru daukate telefono mugikorra eta 12 urtetik gorako nerabetan zifra hori 184-ra igotzen dela. Bai, saia iaia nerabe gehienek edo guztiek daukate telefono mugikorra. Vale, eta zenbatereño galdera bate hasiera batean galdera bat egin genuen eta zen zenbaten daude etxeak edo badauzkate aurretan ere badauzkate materialak ikasterako momentuan. Orduan, kontsultatik atera zen gutxi gora bera aurretan ere baina 105 inguruk ez dutela ikasteko ez idazmaidik eta ia 103,4 dioela ez daukanela behar beste materialak behar dituen ikasketak osatzeko. Bai? Orain osasunan sartuko gara eta kasu honetan bi galdera nagusi bota genituen. Zein da euren osasunarekin duten gogobetetze maila eta euren gorputzarekin duten gogobetetze maila. Bi esparru hauetan esan genezake batez ere osasunarekin daukaten gogobetetze maila oso handia dela berriro ere. Eta pizka bat gutxiago beraien gorputzarekin duten gogobetetze maila. Nabarmentzeko da kasu honetan nesken eta mutien arteko alderik handiena gorputzarekin daukateko gobetetze maila dela. Hain zuzen ere, nesken artean, 162% daude oso pozik, baina gorputzarekin, eta mutien artean berriz 182%. Osa, 110% aldea dagoela nesken eta mutien artean. Adinaren arabeko aldeak ere nabarmena handia kasunetan. 12 kasunetan neraben artean, ehunekoak asko zer txikiagoak dira, gainontzekoekin alderatuz. Adibidez, adibidez horretan, 12-14 bitartean, ehuneko hori, beraien gorputzarekin gogobetetzen maila handia erakusten duten, nerabe horiek, 156 da. Iaia batek bik ez daude beraien gorputzarekin pozik, kasunetan. Vale, beste kontu batzuk, osasunarekin harremana zaukate, beste kontu batzuk ere aztertu genituen. Eta kasu honetan izan ziren, azken bi aztetan sentitu izan duten afektu positiboak eta negatiboak. Hemen nabarmendu barra dagoak batez ere, aurretan eraben, ia erdiek, maiz sentitu dutela, adierazten dutela bintzat, maiz sentitu izan dutela estresa beraien bizitzan. Eta 117,3 tristura. Gainera, kasu honetan ere, nesken artean estresa gehiago nabaritu izan zen mutilen kasuan baino. Afektu positiboen kasuan, esan bara daukagu, aurretan ere ben, 165% sentitu izan dela zoriontzu azkenengo bi asteetan. 107% murrizten da nesken artean, eta are gehiago murrizten da neraben artean. Vale. Beste esparru bat izan zen autonomia. Aurretan nerabeen autonomia nola persibitzen zuten kasu honetan beraien autonomia. Batez ere, hiru esparrutan. Askatasunarekin zerikusia duen esparrua, segurtasunarekin, eta entzuten dituzten moduarekin. Vale. Orokorrean, esan beharra daukagu, aurretan eraben 162,4 oso pozik daudela beraienak askatasunarekin. 169% beraien segurtasunarekin, eta pizka bat gutxiago 162 inguru nola entzuten dituzten helduekin. Osa, helduak nola entzuten dituzten. Berrioen, nesken eta mutien arteko alderik nabarmenena, segurtasunean dago. Nola perzibitzen duten segurtasuna. Gainera, adinan txakonduz, aldeak ere nabarmenak dira.
Neraben artean, bitarteko, oza, neraben gobetetze maila asko bat jaizten da, batez ere, askatasunari dagokionez. Hau da, nerabek, aeroen askatasuna, gutxiago baloratzen dute, oza, txarrago baloratzen dute, aurrek baino. Eta kaso honetan ere, guraso bakarreko familietan, gobetetze maila txikiagoa dirazten da. Esparru guztietan, bai segurtasunean, bai nola entzuten dituzten, eta baita askatasunarekin zer ikusia duenean. Bale. Beste esparru bat, familia zitzen dugu, baita autonomiaz ere, baita ongizate materialaz ere, beste esparru bat, eskola bizitzarekin zer ikusia duen esparru da. Bale, kasu honetan, eskolarekin zirukosea, oza, ez, kasu honetan, hiru galdera ere egin genituen, hiru galdera horrokorre egin genituen. Zein dauren ikaskideekin, ikasle bizitzarekin, eta eskolan ikasten dutenarekin daukaten gogobetetzen baina. Bale, kasu honetan, euneko hirurogeita zazpi bat oso pozik dago ikaskideekin, hau da, bereien ikaskideekin, euneko hirurogeita bost bat ikasle bizitzarekin, eta euneko hirurogei bat ikasten dutenarekin. Hemen nabarmendu nahiko genuke, gogobetetze maila gutxien adierazten duena da ez daudela hain konforme eskolan ikasten dutenarekin. Batez ere gertatzen da nerabe zaroan edo nerabe batez ere adierazten duten gauza bat izan da. Gainera, garrantzitsu bat da kontuan hartzea ere, euneko hamaika bat inguru maila basuan erortainan puntuatzen dituztela euren ikaskuntzak. Eta uneko mar bat inguru, beraien ikasle bizitzarekin ez daudela oso konforme. Bale, hemen hainbat gauza ere badetu genituen, eta hainbat gauzetan ere sakondu genuen ikasle bizitzarekin edo ikasle mundu horrekin zer ikusa dauzutenak. Zenbait gauza nabarmentzearen. Lagunekiko daukaten gogobetetze maila oso handia da. Baina esan behar daukagu, badagoela uneko hiru bat oso gobetetzen maila basuak adierazten dituztena. Nahiz eta gehiengo batek gobetetzen maila altuak erakutsi. Haurretan eraben, uneko hiru eta malo bat eskolatik kanpo ikusten dituzte euren lagunak, astero ikusten dituzten euren lagunak, eta uneko gehieta bat komasortzi bat, astean behin edo bitan bakarrik ikusten dituzte. Ere kaso honetan, uneko lau bat inguru ez dituzte astean zehar bere lagunak ikusten. Zifretara eramaten badugu, gutxi gora bera, mila behatzeun aurretan erabe izango ditzateke. Hau da, astean beraia lagunak ez dituzten ikusten ez dituztenak. Bale, urrengo esparroa lagunen esparroa ditzateke. Lagunen esparroan... Bale, justo horrein laguna esparroan kontatu izan dut. Bale, bai. Bale, orduan, laguna esparroan hau ditzateke, eta kasu honetan izango ditzateke. Nabarmendu barko ditzateke. Hemen, hainbat kontu galdetu izan genituen, eta bian artean, eskolarekin zirikusia daukaten hainbat gaien galdetu ostean, nabarmendu barra daukagu, euneko larogei bat inguruk, uste dutela, nahiko bat lagun dituztela, hau da, hamarretatik behatik, uste dute, nahiko lagun dituztela, beraien bizitzan. Arazo bat izan dakero, lagun horiek lagunduko diotela, oda laguntza topatuko dutela beraien lagunen artean. Eta batez ere, ondo tratatzen dutela, eta jakin egiten dituzen jarduerekin guztoko daudela. Berri hori, mutien artean, nabariagoa da errealitate hau, hau da, beraien gogoetetzen maila lagunekin berri hori handiagoa da, neskekin alderatuz. Eta aurretan eraben, euneko berrogeita hamar inguru, dio bere lagunik onenek bereak ez bezalako jatorriak edo ohiturak ez dituztela. Hau ere, nabarmendu edo galdetu izan genuen gauza bat da, eta adierazgarria ikusi da nuena. Aiziarekin ezko gara. Bale, orain, aiziari begira, ez da? Goratzen dugu ez, hemen bi galdera planteatu ditugu, batetik ez, egiten dituzten gauzekin, beraien aizialdean, zenbateraino pozik dauden, eta beno, maila, esaten digut ez,
posik daude, uneko eruroita mauz komala, bueno, esaten digute, guztiz posik daudela, ez? Azuretetxe mailan dia dagoor. Zerekin hemen ez daudain posik? Esan bezala, ez daukaten demora libre kantitatearekin, bale? Eta daukaten gestio horrekin, ez? Berez, demora kantitatearekin. Bi alderditan, esan beharra dago, nesken gogo betetzen maila, mutilena baino txikiagoa dela, eta baita ere, nera bena, bale? Repikatzen den moduan. Horrez gain baita ere, adierazi digute, txostenaren ikerketaren bidez, 137,4 uste duela beti ez duela nahi, ez duela nahi dituen gauzak egiteko nahiko denbora. Hau da, alde batetik esan digute, ez daudela beraien denbora librarekin oso eroso edo pozik, eta gainera ez daukatela nahiko denbora. Nahi duten hori egiteko. Eta horrez gain, 173,3 familiarekin gustatuko litzaioke denbora gehiago pasatza ditudatua, 173,3 esaten digute gustatuko litzaioke gurasokin denbora gehiago egotea. Eta 175,9 lagunekin markatu denbora gehiago egotea baita ere. Vale? Eta orain sakonduko dugu zer egiten dute beraien aizialdian, ez? Zeintzuk dira egiten dituzten ekintzak? Behitxu ez, adierazle honetan egunero egiten dituzte, zen guk aldetzen genuen, egunero, astean zehar lau alditan, hiru alditan, aldi bakarratean, bakarrik asteburutan, egunero. Esaten digute, 136,4 telebistan ikusten duela, 132 kirola egiten duela, 137,2 eskolako etxeko lanak egiten duela eta ikasten egiten duela baita ere, eta 122 etxeko lanetan laguntzen duela. Ikerketaren arabera, etxeko lanetan lagundu ez, domestika horretan, ikerketaren arabera bai, neskek eta mutilek maila berean laguntzen dute. Ez ditugu ikusi hor alderik, bale? Bai, daude aldeak mutilen eta nesken artean, eta ez dagoela etxeko lanen laguntzan, baizik eta ikerketa agerian utzi du mutilak kirol gehiago egiten dutela, baina baita ere telebista gehiago ikusten dutela, eta baita ere bideojokoetan gehiago aritzen direla. Bai, hauna bermentzekoa da, aldiz neskek gehiago egiten dituzte etxeko lanak gehiago, eta baita ere ikasten dute gehiago. Mutilak baino. Eta baita ere esan beharra dago, 178,3 uste duela bere kabuz nahiko edo asko erabili dezakela, nahiko edo asko erabaki dezakela zer egin beraien aizialdian. Baina aldiz ez, horrek baita ere esan nahi du, 10-etatik bik uste duela bere maniobra margina txikia dela, zer egin nahi duen erabakitzeko, bale? Ez daukala autonomia hori, beti ere. Bale. Eta orain, udala herriari berria, bale? Bueno, lehen ja aurreratu dugu betere dimentsoekin, orokorrean pozik daude, beraien udalerriekin, bai txikiak, ertainak, handiak diren udalerriekin, gogo betetze maila altua da, ez? Batez bestekoa 9,2 puntukoa da, eta badeko gu hor 104,6 ez daudela hain eroso, bale? Hauretan eraben 164,3 neko edo oso pozik daude beren adineko jendaren txat dauden jarduerekin. Hori, datu garrantzitsua da, zer gaitik esan nahi duelako 112,6 hobetzeko tartaldia ikusten duela. Repikatzen dute, zertan, ez? Udalerri horretan aurrentzat eta nerabentzat planifikatzen diren ekintzetan, ez? Horra daukagu, 112,6, non esaten dute, ez daudela oso pozik gai horrekin. Esan behar dago, batez ere nerabeak direla, ez daude, pozik ez dauden kolektiboa, batez ere, gai honekin,
eta baita ere udalerri handietan bizi diren aur eta nerabeak, bale? Hau esan nahi du, udalerri txikietan eta udalerri ertainetan bizi direnok posik daudela, gogo betetzen dela, handiago dutela beraien herriarekiko, eta herri horretan dauden ekintzei begira baita ere. Eta gero, datu bat, eta hau, gire esan da gero lan taldeetan, baita ere, hausnartu aldugu ni buruz, ez? Guk inkesta, galdetzen genion. Eta zure udela itxeak, deitzen bazaitu, ez? Parte hartzeko udalgai batean, noraino zaude interesatuta, ez? Parte hartzeko. Eta bakarrik, uneko 36 adierazi dute, interes bat izango luketela parte hartze horretan aritzeko. Bale? Hau da, indiferentzia handia dago, ikerketa honen arabera, parte hartzearekin lotuta. Udalerri mailan parte hartzearekin lotuta, bai? Bale, hurrengoa, hau da, ez bai? Bale, eta auzoetarri mailan zeintzuk dira hobeto eta esain hobe baloratzen dituzten alderdiak. Oso ondo baloratzen dituzte auzokideekin dauzkaten harremanak, ez? Beraien inguru afektibo hori, baita ere ondo baloratzen dute segurtasuna eta baita ere helduengandik jasotzen duten tratua. Aldiz, ez daude hain pozik beste egiten batzuekin, ez? Bata da, beno, osotarren laguntza arazo baten aurrean, gu galdetzen genion, ez? Zeren, hobeta azaltuta dago. Arazo bat batut, auzoan edo herrian, badira lagunduko didaten bizilagunak. Beno, hor ba, badago, 90 bat baino gehiago, badirudi, ez daukatena, hain argi hori, ez? Ez da? Bestalde, baita ere, ez dute baloratzen nahi nondo udalerriko bizitzan parte hartzea, eta baita ere, udalerritik mugitzeko daukaten askatasuna. Bale? Hemen esan beharra dago guztiz, neskek asko okerrago baloratzen dutela segurtasuna, eta neskek baita ere okerrago baloratzen dutela parte hartzeko daukate margina, aldea. Bale? Eta honekin, bueno, bukatu ditugu dimentsio orokor hauek, bale? Esparru hauek. Eta horren ikusiko ditugu ez beste alderdi batzutan zintzuk izan diren emaitzak. Bale, bulina. Bulinari begira ez zein da ohikoen ematen den biolentzia mota. Ohikoena da hitzezkoa, bale? Hau da, hitzezkoa, violentzia berbal, iraina jasotzea, eta bar, bale? Ehuneko 26,9%-ek esan digu azken hilabetean bitan edo gehiagotan irainak jaso dituela. Bigarrena, ohikoena da fisikoa, 21,2%-ek esan digu baita ere bitan edo gehiagotan violentzia fisikoa jaso duela. Eta azkenik bazterkeria bakartzea, hau da, 15,1%-ek esan digo bitan edo gehiagotan marginatua izan dena, bale? Esan beharra dago, datu hauek, bueno, agian ez dakit ezagutzen baduzu, baino Eusko Jaurlaritzak, Hezkuntza Sailak, ISEI IBEIren institutuaren bidez, baitere bulinaren, hauek egiten dute ja hor txosten profunduak, eta emaitzak hauek bat datoz ISEI IBEIren emaitzekin, eta adibidez, uste dut, iaz atera zuela azken txostena, txosten oso interesgarria, eta guztiz bat dator, bale, argazki hau, Eusko Jaurlaritzak jasotakoarekin. Bale, sexu hezkuntzari begira, esan bezala, ez, nerabei, ez aurrei, baizik eta 12 urtetik gorako, nerabei galdetu genien, beno, sexuari buruzko informazioa jaso nahi duzunean, nahi duzutenean, nori edo non ez bilatzen duzue. Hemen akats txiki bat dago grafikoan, bale? Orduan, beraiek, batez ere lagunei,
galdetzen diete sexuei buruzko gauzak, lagunak dira, honen iturri printzipala, ehuneko hogeita hamarra horrela egiten du, eta aldiz, gurasoei galdetzen diotenak dira, hemen ez da ehuneko hogeita hamar koma lau, baizik eta ehuneko hamasei koma bederatzi. Vale? Gurasoei, eta internet, behitzu, bueno, bila arbitro guztitzen da, bakarrik ehuneko koma hamabi jotzen du internetera. Eta zintzuk dira, ez, bilatzen dituzten gaiak eta seksualitatearen inguruan ez, interes handiena, sotarazten dizkieten gaiak, ba, batez ere dira, bikotearekin lotutako gaiak eta baita ere sexualistasunari buruzko gaiak. Vale, berdintasuna. Baita ere, galdetu genuen desberdintasunei eta matxismoari buruzko kezka maila nolakoa den eta bueno, hemen ageria uzten da, ez? Nola nesken kezka maila ehuneko berrogeita hamalaukoa da, aldiz mutilena ehuneko hogeita hamazazpikoa, ja, hogeita hamazortzikoa. Euskararen erabilera. Hemen, beno, bi hau eta nerabe dik, ia batek, bal, ia uneko berrogeita hamar, lagunekin hitz egiteko nahiago du euskara erabili gaztelania baino. Hemen esan beharra dago baita ere, ikerketak agerian uzten du, euskararen erabilera errotuagoa dagoela udalerri txikietan, bale, handietan baino. Azken baita ere, eskuiren ezagutza, ez? Baita ere, galdera hori egin dugu, ez? Noraino ezagutzen dituzue aurre eta nerabek dauzkazuen eskubideak. Baldakizu ezintzuk diren. Eta beno, babeitzu, ehuneko hirurogei inguruk esan digute ez dituztela ezagutzen, ez dakitela zeintzuk diren beraien eskubideak. Bale, orientabidei pasa baino lehen esan nahi dut. Ikusi ditugun datuak, bat datozela, beste herrialdetan dauden tendentziekin. Hau da, bai Alemanian, Espainia mailan, Katalunia mailan, eta nazioarteko beste herrialde eta lurralde batzuetan egin diren inkestetan, bai nesken, bai neraben, bai guraso bakarreko familien, ongizatea eta ongizatearen hautematen hori basuagoa izatea, ikusi ditugu emaitzekin, bale? Eta beste herrialde eta lurralde batzuetan halako tendentziak ematen dira, eh? Hau ez da, hemen gertatzen den zerbait edo zerbait horrela aderazgarria bezik eta ematen den zerbait. Orientabidei begira. Zerrengan, orduan, prestatu behar dugu arreta, ez? Edo gure arreta, nora eraman behar dugu emaitza hauek ikusita, ba beno, alde batetik kontuan izan beharko ditugu, ez? Gertu guraso bakarreko familiak, baita ere, nesken eta mutilen arteko aldea ikusita, baita ere, arreta jarri beharko dugu, baita ere, nerabengan, ez, gako horretan DBH bat azten dutenean, beraien ongizate maila jazten da, horretzegatik hori baita ere aderazgarria da. Baita ere, erronka bat da, hauretan eraben parte hartzea, ez, desinteres hori ikusita, erronka hori uzten du baita ere agerian, ikerketa. Baita ere, aizialdirik eta denbora librerik ez izateak ez dakartzan eragin negatiboa kontutan izan beharko dugu eta gero baita ere ez dugu lehen honetaz hitz egin, baina baita ere gu galdetzen genion beraiei eta zuen lagunak jatorri desberdinakoak dira edo zuen jatorrikoak dira, ez? Eta gehien bat esan zuen jatorrin desberdinakoak direla horrezagatik aniztasun horri ez bermatzea, sustatzea eta zaintzea
helburutzat jotzen du ikerketa hau. Vale. Eta eta honekin ja datuen aurkezpena bukatu dugu orain labur aurkeztuko dizugu udalmailako udalmailetan aurkeztuko elaraziko diren edo jasoko dituzuen txosten txikiak azkenan eguna da hemen ikusi dituzuen datu guzti hauek udalerrika banatzea udalerrika eta eskualdeka banatzea eta hori txosten txiki batean aurkeztea bai. Horregatik, bueno, hemen ikusten duzuen, zein eredu batzuk nola izango diren txosten horiek, baina, bueno, directamente erakutsiko dizuegu eredu bat zuek ere ikusteko eta nola erabili azaltzeko, vale. Jasoko, udalerriak jasoko dutena, gutxi gora hau litzateke, bai. Zarratu bat, non azaltzen den, zein informazio zer gutxi gora behar, testu inguru txiki bat azaltzen da, eta baita gero bi bizkoten hortzen bakarra da gazteraz eta euskeraz bialiko da. Bai. Orduan, zeineri bialiko zaio a ber, pizkatu ikusi zasuen. Vale, azkenan udalerri mailako txosten hauek bialiko zaie bi kriterio betetzen dituzten udalerriei. Bai. Lehenengo kriterioa izango litzateke hori ikusi dezakezun moduan gutxienez 20 galdetegi lortu duten udalerrietara bidaliko zaie. Eta 20 kezka horiei betetzen dituztenak batez ere udalerri txikiei zuzenduta udalerko aurretan erantzunen 150 lortu izan duten udalerriei. Bai, osea baiteke herri txikienak 20 inkesta baino gehiago ez betetzea, baina bai aurretan ere ben 150 baino aurretan ere parte hartzearen 150 baino gehiago lortu izana. Orduan hau bai beteko dute. Bai. Vale. Gero ere nabarmendu badu ara aukau gehiago ikusten den. Batez ere errore marginean datuak erabiltzeko momentu batez ere errore marginean ere zentratu gara daukagula, bai. Errore margina azkenean erakusten digu zein bateraino fidagarriak diren hor ikusten ditugun datuak. Orduan, gutxi gora bera estadistiko fidagarriak izateko gomendatzen da 105 baino gehiago ez izatea. 105 baino gehiago dituzten errore margina dituzten datuak edo inkestak edo ikerketak normalean ez dira estadistikoki hain fidagarriak. Azkenean, urartu behar duzuena da, 105 hori esan diguena da, 105 gora edo behar egin alduela, 102 bat, izan alda, 105 edo 105. Orduan, 105 gora ja datuak ez dira hain fidagarriak izaten. Vale? Orduan, txosten guztietan ikusiko duzue, o udalerrik ikusiko dute, errori margina hor adierazita daukatela, eta orduan, horren arabera, erabaki beharko dute datu horien fidagarritasuna zenbateraino kontuan hartu behar diren, edo pues, tentuz kontuan hartu behar dira, bale? Azkenean egia da, parte hartzea oso handia izan dela, eta nahiz eta horren margin askotan handiagoa izan, ere datuak nahiz eta tentuz irakurri, baliagarrian dira oso, bai. Bale, eta hori ja, esan da... Bale, bi gauza bidaliko zaio da lerri. Udalerriko datuak eta baita ere eskualdeko datuak, bale? Udalerri guztiek nahiz eta baldintza hauek ez izan, eskualdeko datuak bai jaso gehituzte. Daien eskualdeko datuak bai bidaliko zaie, bai? Eta horrekin bai, gure aldetik ja, egizten dugu datuen aurkezpena, eskarrak eman egizkizuegu batez ere etorteagatik. Eta ja honekin, ez dakit, Xabier, hasiko garela... Dekora oso ongi goaz. Bai. Gostatuko ditzaiak jakitea zein. Bai, bai, oza, galdera. Udale parte hartu duten. Ah, bale. Enkertza horretan. Bale, hau ezakit, orain argitartuko dugun, edo urrengo, oza, gai, ja, dinau bizita, urrengo momentuan, oza, udalerrik guztiek parte hartu dute. Bai, udalerrik guztiek parte hartu dute. Euneko egun. Bai, egia da ez dutela neurri berdinean parte hartu udalerri guztiek, orduan, batzuk, oza, udalerri guztietako aurrenetan eraben informazioa jaso egin dugu hori. 76 ikastetzek parte hartu dute, eta udalerri guztietako informazioa dago, hori bai. Bai, bai, bai. Bai, orain bai, oza, denbora ondo goazen ez, galderak egiteko momentuare... Bai, bat edo bi, gehiago handia, bai.
orduan zuen analiza. Bai. Bai. Teatutako ikastetxeen artean, publiko eta pribatuen... Bai, ikastetxe publikoak eta pribatuak parte hartu dute. Bai, oza, de hecho, deialdia guztiei helarazi egin zitzaien, eta bai publiko ditutekoak, eta bai pribatuak parte hartu zuten. Baina parte hartzean nabarmen izan da... Bietan, bai, oza, bietan ez dago, oza, nahiko parte hartze parekoa, jaso izan duen, bai, bietan. Berhautzen dira. Baina, haien arteko emaitzak ez dira... Bai, haien arteko emaitzak, bueno, tutaz entonces. Haien arteko emaitzak, bai, azterketan biak kontuan hartu izan genuen, eta analizi hori egin izan genuen. Baina egia da, emaitzik adierazgarri gehiegi ez dira atera. Batzuk bai, eta igual segurazki txostenean ikusiko ikusteko aukera izango dugu, baina oso lagai gutietan adierazgarria izan da. Ikastetxe jaso dute baita ere beraien emaitzen zera. Bai. Bakoitza bere emaitza ez ondoko ikastetxena. Ez, karo. Iban emara horren informazio banakakua. Herriko informazio ez da herriko osoa jaso ikastetxe bakoitzen, ez? Bakoitza berea. Hori, zebra. Bai, bugaldetzen genuen zein ikastetxera zoaz, eta hor, ikastetxe bat adierazten zuten, eta ikastetxeko ikasle horiek ikastetxak jaso du txosten hori. Baita ere galdetzen genion, eta zein da zure udalerria, udalerri bat adierazten ikasten zuten, eta aldagai horren arabera, udalerriek jasoko dute beraien txostena. Karo, diferentzia dago ikastetxaren eremuaren artean eta herriaren eremuaren artean. Dio da, bezala egunekoa izan da, eh? Udalerri guztietako emaitzak jaso ditugu. Eta gara izan da, beno, txostena osoa eta egin ditugu pilo bat galdera, hemen bakarrik datu, aipagarrienak edo adierazgarrienak eraman ditugu, baina informazioa asko dago, eta sakontzeko baita ere aukera paregabe bat, galdetu dugu nahinean, bai. Hor, landaldetan gero, bueno, osunerketa hori begira, hainbat gauzetan sakonduko dugu, baina ez dakitez printzipioz, zer zorrarazi dizkizuen emaitzak, edo espero zen dituzten. Hori da baiotz. Sorpresa ez duzu, hartu. Nahi bat dator bizkat. Barkatu bat txatien. Uztalegu ez zekio jakila ez dakit sakon duzuen gero, morrio da letxe batetik anator, eta esan ez zue, neuneko behitan masiak duzeiz omatek bakarikari interesa zaldu dura. Eta galetu ez zue, abe zeatik an, igual ez dialako entzunak sentituko, edo gogoaren zaupetarako inizioa. Ba, adibidez, oso galdera interesgarria da, eta adibidez, gutien barbatutako gaietatik, identifikatu ditugun gaietatik, adibidez bat da, nola entzunak izan diren. Osa hori, txartuen baratutako aldagai bat edo dimentzio bat izan da. Orduan, ez dugu zehazki zergatik galdetu, baina gehia da, ez dutela ondo baloratzen, helduek nola entzuten duen aurretan erabe. Orduan, egia da, zer ikusi handia izan duela, baina datua zehazki ez dugu gurutzatu, ez dugu galdetu zergatik ez duten nahi, edo ez dira nola representatuak sentitzen. Aipartartzea geratzen da erronka bat bezala, hauretan erabe diotelako ez direla nahiko entzunak sentitzen familiaren esparruan, ikastetxaren esparruan eta udalerriaren esparruan baita ere, hirurotan. Eta gero reza parte, baiz, kontu dugu gustatuko litzaizuke partartza udal mailan, eta gutxi batzuk esan dute, beno, eta batzei hori. Nik uste dut adibidez datu hori konparatu alizateko ondo egongo alizatekela jakitea helduok zer erantzungo genuke. Ose, akaso helduor eredu eta portzentaietan dutzen ari gara, esan edo ez dakit igual ez dago sortan harritu. Bai. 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 Bai.